Arratsaldeon, crossover jaialdiko laugarren egunean gaude, gaur hemen Tabakaleran eta ikusle gonbidatua tartean nor eta elkarrizketatua Sara Azurtza Eskisabel, musikaria, kantaria, telesailzale amorratua, eta azkeneko hilabetetan, joan den irailetik, Berrian ere astean bitan ikus-entzunezkoen inguruko zutabe kritika idazten duena. Arratsaldeon, Sara, zer moduz? Arratsaldeon, Urtzi, oso ondo eta zu. Ondo, ondo, hementxe ja crossoverren, ja aurrera bagoaz. Eta ikusle gonbidatuan, nik uste askotan galdetzen diogula gonbidatuari pixkat, denboran atzera joz, nostalgia puntu batekin, haurtzaroaz eta haurtzaroan ze telebista eduki, ze telesail ikusten zuten gure gonbidatuek, eta zure kasuan, Sara, ze ikusten zenuen txikitan telebistan? Ba, txikia nintzenean, gogoratzen dut, bueno, gure etxean Betizu, oso garrantzitsua izan zala, bertan azaltzen ziren telesailak ikusten genituen. Gogoratzen dut telesail, euskaldunen artean, adibidez, Martin telesailak izan zuela bere lekua gure etxean. Ez naiz oroitzen astero emititzen zuten atalen bat zenik edo egunero, baino, bueno, Martin telesaila, Martin familia nere familiaren parte zela, sentitu nuen. Hori oroitzapen artean daukat. Gero bazeuden beste telesail batzuk, Goenkale, Hasi Berriak, eta, bueno, txiki txikia, marrazki bizidunak baita ere, ez? Baino esango nuke bereziki Martin telesailak izan zuela bere lekua gure telebistan. Eta Martineko aktoreen artean, ze batzuk oso ezagunak dira, ez dakit, zein zen zure gogokoena Martinen? Ba, oroitzen naiz, bueno, ni, pixkat, gazte eta errebelde izan nahi nuela, ez? Eta bertan, Aitziber Garmendiak, bazeukala pixka bat, errol hori, ez, telesailean gogoratzen naiz hor barraren atzean, bueno, egoten zala beti, pixka bat arazoetan sartzen, eta bere pertsonaia, asko gustatzen zitzaidan, eta baina horrez gain ere baita ere, bueno, Iban Garate, maiteminduta nengoen. Urte horietan Iban Garatetaz, gaina Betizun ere azaltzen zan. Eta gero, bai, Elena Irureta, Jose Ramon Soroiz, denei, behar bada telesailagatik, bueno, kariño puntu hori, hartu diet nire bizitza osoan, ez. Jo, Aitziber gainera, oso gaztea zen momentu hartan. Eta, claro, gero ibilbide luzea egin du, telebistan, antzerkian, zinema zeo zer egin du, eta orain jakin dugunez duela gutxi Angel Alkainen fikzio berrian ere ari da, eta egunotan ere beste telesail batean ere ari da lanean. Beraz, Aitziberren lanakin gozatzeko aukera izango dugu hurrengo hilabetetan ere, ezta? Bai, eta, ilusio berezia egiten du, ez? Betidanik ezagutu dugun horrelako aktore puska bat, bere ibilbidea hain ona izatea, ez? Eta nahiz eta, estatu mailan edo beste ekoizpen batzuetan, ikusteaz gain, Euskal Herrian, telesailak edo edukia egiten jarraitzea, ez? Ondo, hala ere, haurtzaroa aipatu dugu, eta pixka bat aurrera, denboran, zure ibilbidean, UNIra adibidez, joan zinenean, eta internet eta holako kontuak eta ja hasi zirenean, nola gogoratzen duzu, telesailen kontsumoa unibertsitate garaian? Ba, bida, egingo dut pixka bat unibertsitatera baino sartu aurreko lehenengo urteak, ze Adolescencia. Bai, pixka bat ze hor, zurekin hitz egiten ari nintzenean leheno, etorri zait burura, claro, telesailak telebistatik ikusi ondoren, de repente hor, bat batean egon zala, kanpoko edo atzerriko telesailak gure inguruan jendea ikusten ari zen momentu bat, eta, plataformak hasi baino lehenago egia da nik izan nuela adibidez gaur egun ez nuke ikusiko telesail hori, baina Gossip Girl bezalako, telesail estatu batuarrakin, izan nuela nere momentu nahiko potentea eta nahiko engantzatuta egon nintzela, eta hori ikusteko adibidez, ba, webgune batzuetan sartu behar ginela internet bidez, ez? Eta uste dut Game of Thrones ere horrela hasi nintzela ikusten plataformetatik at. Baina, Modu legalean? Bueno, webgune irekiak ziren, eh? Ah, webgune Bai, irekiak bai, ziren. Bai, horrela, ez naiz gogoratzen izena, baina bai, hola ikusten genituen, ez dakit ze telesail online eta horrela joten nintzen ikusten. Bai, legala zen. <laughs> Bueno, Bale. Ez que, ikusle gonbidatuan ere hori ikusteko modu horietaz ere aurrekoan Edurne Azkarate ere aritu zen, hortaz pixka bat. Ba bai, gogoratzen naiz plataformak baino lehen eta telebista ondoren, hor ere egon izan nuela trantsizio bat, ba, webgune desberdinetan, ba, telesailak ikusteko, bueno, momentu edo hori. Eta egia da, hala ere nere telesailen afizioa, ze nahiko azkeneko hamarkadan nahiko afizionatu naiz telesailetara, unibertsitatean hasi zela, bertan lagun batek, nik Katalunian ikasi nuen, Bartzelonan, nere klaseko lagun batek erakutsi zidan Netflix zeukala. Nik ez nekien Netflix zer Zer zen? zen. <laughs> Ez nekien. Eta ba, pixka bat horrela hasi nintzen ikusten. Ondo. Eta hor plataformetan lehenengoa gogoratzen zea, zein izango zen igual ikusiko zenuena? Lehenengoa ez dakit lehenengoa Netflixen izango zan, ze gogoratzen naiz bere nire lagun honen kontuarekin ikusten nuela <laughs> hasieran. Baino esango nuke benetan ikutu didan, lehenengo telesailak izan direla bai Game of Thrones eta bai, baita ere Leftovers, The Leftovers. Eta bi hauek, ja HBO plataforman ikusi nituen, ba, ez dakit, ez zan denbora asko pasako, ba, Netflix ezagutunetik, HBO-ra baino horiek ditut gogoan. Berrian irakurtzen zaitugu astean bitan, eta Bai. HBO-iko telesailak dexente aipatzen dituzu. <laughs> Eske nere ustez HBO-k dauzkan telesailak, hoberenak, bueno, a ber, ez dut esango hoberena, ze ez dakite, baina hoberenetarikoak bai. Bertan dagoen telesailen kalitatea, bueno, behintzat nere gustuekin bat egiten dute. Ados. Adibide gehiago jarriko ditugu. The White Lotus, ze iruditzen The zaizu? White Lotus, ba, asko gustatu zait. <laughs> 3 denboraldiak ikusi ditut eta laugarrena ere ikusiko dut. Gogoratzen naiz, hasi nuela ikusten pixka bat, bai, The White Lotus mania hau, hasi baino lehen. Eta, bueno, nere denboraldi gustukoena bigarrena da. Italiakoa. Italiakoa, Siziliakoa. Dudaik gabe. <laughs> Northko pertsonaiak, gidoia, bueno, dena, iruditzen zait, hiruetatik hoberena dela. Beraz, a ber, orain laugarrena Frantzian grabatu behar dute, oker ez banago udara honetan, ikusiko dugu, baina nik uste dut zaila dela bigarrena superatzea. Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Beste bat HBO-koa agian galdetuko dizut, ze Bai. niri ere asko gustatzen zait, baina ea zer esaten duzu. Succession. Buah. Momentuz, nere top bat edo bian. Bai, goran. Bai, oso goran. Lehen, bueno, komentatu dugu, esan dizut orain Breaking Bad ikusten ari naizela, <laughs> pixkat berandu, baina Bueno. Breaking Bad ikusten ari naiz eta, claro, hor neukan Succession lehenengo postuan, lehenengo bigarren, ba, The Officeekin talkan, asko gustatzen zaidan Zer telesaila daka dela. Successionek? Zuretzat. Harrapatzen duna. Pertsonaiak. Osea, niretzako, batez ere lau anai arreben pertsonaiak, eta haien bilakaera, gidoiaz aparte, baina nik uste dut pertsonaiak nola landuta dauden eta denboraldi guztietan nola ze bilakaera ematen duten, eta baita ere, ba, ze mundutan dauden sartuta, ez? Ba, asko gustatzen zait, bai, horrek harrapatu ninduen pixka bat. Introa ikusten duzu eta ematen du Murdoch familia izan ditekeela, ez? Bueno, eske orain gainera atera dute, oker ez banago, Netflixen badago Bai, dokumental dokumentala. saio bat, bai. Esaten dute Murdoch familian oinarrituta dagoen telesaila dela. Murdoch familia, bueno, Fox News edo Foxeko,. Bueno, pixka bat adibide hartuta. Ez dakit, esaten dute. Bai. Bai, ez da. Nik uste baietz. Hor zeo zer egongo da, zeo zer badago, bai. Zeo zer egongo da, inspirazioren bat egongo da. Seguro baietz, baina, bueno, muturrera eramaten dute dena. Bai. Bueno, eta azkenean denboraldiak dira, izugarriak niretzako. Lehen baten batek aipatu digu HBO ez daukala, eta orduan beste plataforma bateko beste telesail kuttunen bat aipa dezakegu, edo galdetuko dizuet adibidez Amazon Prime Videon ikus daitekeen Fleabag, zer esaten didazu? Ba, guau, eske ari gara hitz egiten ere telesail benetan lehenengo top 10ean dauzkadan telesailetaz. Bira, Fleabag ez nuen ezagutzen, aurreko, ba, justo 2025. urte amaieran ikusi nuen. Hori baino lehen ikusi nuen Crashing, dala Phoebe Waller-Bridge, aktoreak, bueno, beste, berak antzezten duen beste telesail bat. Baita ere, pixkat antzeko hau umorea uztartuz, suhiltzaile, eraikin batean, bueno, hau da, hor okupatzen duten pertsona desberdinen, historia kontatzen du, eta orduan Fleabag ikusi nuenean, baita ere portada antzekoa iruditu zitzaidan, pentsatzen nuen Crashingen, hurrengo denboraldi bat zela, edo beste, baino zerbait, horren zerbait zela. Eta orduan, ezer jakin gabe, espektatiba handirik gabe, ikusi nuen Fleabag, eta iruditu zitzaidan, fua, zenbat egi esaten den, eta zenbat, eta nola uztartzen diren hain gai delikatuak, edo ez, nola lantzen diren horrelako gai hain, delikatuak, gogorrak umoretik, eta ze umore. Eta laugarren pareta puskatuta. Eta, bueno, bai, baita ere, laugarren pareta. Gero, telesail batzuk, saiatu direla berdin egiten, baina ez da Phoebe Waller-Bridge. Fleabagen oso ondo egiten du hori, eh? Oso ondo egiten du, gaina hor badaude momentu batzuk, ez, oso sutila egiten duela, nik uste dut oso naturalki begiratzen zaitula eta zuri ari zaizu hitz egiten, eta hor daukan harremanean, ez dut spoilerrik egin nahi, baina, bueno, telesailan ezagutzen du oso pertsonai garrantzitsu bat, bigarren denboraldian, eta bera da bakarra konturatzen dena norbaitekin ari dela hizketan laugarren pareta hautsiz. Gero, adibidez, duela gutxi Vladimir telesaila ikusi nuen Netflixen, baita ere pixka bat oinarritzen dela baita laugarren pareta hori hautsiz, eta, bueno, nik uste dut, ez dagoela Fleabag bezalakorik. Ondo. Bale, gero galdetu nahi nizuke, nola ikusten dituzun telesailak, hau da, HBO-n ere gertatzen da, eta beste, telesail batzuekin, astez aste, astero kapitulu bat, astero atal bat, edo zuk danak errenkadan, venga, maratoia, ez da izen bat jarrai. Nola ikusten dituzu? Ni maratoiak ezartzen ditut. Benetan harrapatzen nauenean telesail batek, oso azkar ikusten ditut egia esan. Eta batzutan, bueno, lehen gehiago, ez? Lehen igual, denbora gehiago neukan orain baino, eta denbora behar da azkenan telesail bat ondo ikusteko. Eta askotan, orain adibidez gertatu zait, Industriren azken denboraldia, H B O-n, atera zuten urtarrilean, eta astero bat, astero bat, astero bat. Venga, saiatuko naiz aguantatzen, saiatuko naiz aguantatzen, dena atea arte. Ze gero egia da, pixka bat aldentzen nauela, astero atal bat ikusteak. Nahiago dut nik erabaki noiz ikusi zer eta noiz. Baina, bueno, egia da pixka bat arriskutsua dela baita ere, Hasten zeanean hainbeste ikusten jarraian. Baina, bueno, ni errenkadetakoa naiz. Errenkadan, eta jarraitu ikusten, eta amaiera arte, eta bukatzen da denboraldia, eta hurrengo denboraldia, eta orduan nere galdera da. Telesail batenean oso, ez dakit, potentea zuretzako, zaudela erabat hor sartuta, bukatzen denean ze sentimentu dazkazu? Ba, triste geratzen naiz, egia esan. Gertatu zait hau, Successionekin, gertatu zait The Officeekin asko. The Office bukatu nuenean, gainera ikusi nuen, pandemia, ez dakit, pospandemia garaian, baino COVID harrapatuta nengon. Bertsio yankia, ez? Bertsio yankia, bai. Michael Scott yankia, bai. Gaina umore britaniarra gehiago gustatzen zait, baino. Ba, The Officek benetan harrapatu nindun momentu hortan. Hori, gaina konfinatuta nengoen, ze Covida harrapatu nun, da, eta benetan hasi nintzen, gaina atal oso motzak dira. Ba, bata bestearen atzetik ikusten, eta bukatu zenean, esan nun, ta orain ze? Ze, a ber, bizitza bat daukagu inguruan, ez? Goazen bizitza bizitzera, baina egia da, ba, telesailak gustatzen zaizkizunean eta horrelako batek harrapatzen zaituenean, benetan sentitzen duzunean, pertsonaiak ezagutzen dituzula eta gainera ez dakit, barruan zaudela, normalean, ba, bai sentitzen dut pixka tristura hori, eh? Gero nostalgiaz begiratzen diet. Eta duela gutxi atal batzuk hasi nintzen berriro The Officena ikusten. <laughs> Baino ez da berdina. Eta, bueno, gustatzen zait baita ere batzutan ba, saiatzen naiz, bueno, ba, ber ze gomendatzen duten telesail honen antzekoak, normalean plataformek ere egia da askotan gomendioak edo botatzen dituztela, ez? Telesail baten antzeko istorioak ezagutzeko, eta, bueno, pues, honen antzekoa beste hau da, ba, saiatuko naiz ikusten, ba, ez da inoiz berdina, baina, bueno, hori Bestela gaizka dago begiratzeko. Gaizkak ea ze gomendatzen duen. Ea ze hori da, bai, pixka bai, bai. Bai, bueno, galdetu nahi nizun baita ere, hori, bueno, orain justu Gaizka aipatu dudala Bai. Astean bitan idazten duzu zutabe bat Berrian ikus-entzunezkoen inguruan. Bai. Zutabe horietako asko izaten dira telesailen inguruan, Bai. eta ze moduz idazten, zutabe hori telesailen inguruan idazten. Ba, eskerrak emango dizkizut zuri lehenengo, Urtzi, aukera emateagatik. Ze egia esan niretzako erronka bat izan da. Esan dizudan bezala ni oso telesail zalea naiz eta baita zinema zalea, baina egia da, telesail asko ikusi dudala azkeneko urteetan, eta, ba, azkenean nere idazteko ohitura hori pixka bat galduta neukan baita ere, horrela idazteko ohitura hori, ez? Nere abestietatik at, ba, ez nuen hainbeste, zutabe moduan idazten, eta baita ere, ba, erronka polit bat izan da, hasieran ez dut, gezurrik esango, ba, lehenengo zutabe pixka kosta egin zidaten, ez? Baina, oso polita iruditzen ari zait. Baita ere, ematen didalako aukera, bai telesailak, ba, beste arreta batekin, ikusteko, eta gero baita ere, nere euskera edo hizkuntza hori berriro berreskuratzeko eta bueno, garrantzia emateko, ze egia ez neukala ohitura hori duela asko. Eta orduan Orduan eskerrak ematen dizkizut. Eta irakurri ere gehiago egingo duzu baita ere, Noski, claro. irakurri ere bai, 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 bai. Bai, nago pixka bat, ba hori berreskuratzen, ba behar bada unibertsitatean, ba ez, azkenan unibertsitatea ondoren sartzen zera lanean, eta noski lanean idazten duzu, baina, bueno, ba, pixka bat benetan gustatzen zaidan hori berreskuratzen. Ondo, gero, ez dugu hau aipatu asko, bakarrik hasieran zure aurkezpenean, musikaria zarela, kantaria Bai. zarela. <laughs> Kanta konposatzen dituzu, eta orduan, ze motako telesaili jarriko zenioke soinu banda, ze kanta sortuko zenituzke, ze telesailentzat, hori galdetu nahi nizun. Ba, hor, bueno, duda pixka bat daukat, egia esan, ze nere lehenengo, lehen, bueno, nere lehenengo ideia izan da, ba, White Lotus bezalako telesail bati musika jartzea, ez, azkenean hain esanguratsua da, ba, eta gainera identitatea ematen dion telesailari. Baina gero egia da, bai sortuko niokela behar bada banda edo musika sutilago edo intimoago bat, ba, bestelako telesail, ba, sutilagoei edo txikia, ez dakit txikia edo ez dakit intimoagoei. Adibidez, ba, Fleabag izan daiteke, adibide bat. Eta baita ere etortzen zait burura beste telesail bat asko gustatu zitzaidan, hau ere HBO-n dago, Somebody Somewhere. Komedia bat da, 3 denboraldi dauzka, oso komedia polita eta benetan, ez dakit, iristen zaizuna bihotzera, eta horrelako telesail bati ere egingo nioke. Pixkat intimoagoa, akustikoagoa. Ondo. Hori musika. Bai. Eta lehen esan duzunez ere, bueno, hor idazten eta da, <laughs> gidoiak ere idatziko zenituzke, hola sortuko zenuke Ba, telesail baterako gidoia. Ba, zergatik ez, ez? Beti ondo dago bakoitzaren burua bere konfort. zonatik irtetea, eta egiten ari naiz baita ere idazten berrian, eta gustu hartu diot egia esan. Bai, idatziko nuke, eta igual behar bada gidoia ez litzateke hain, ez dakit. Badauzkat pare bat historia gidoian eraldatuko nituzkenak. Baina ez dut inoiz probatu. Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. <laughs> Bai. Ja, pixkatenaka bukatzen joango gea, eta aipatu dituzu telesail batzuk, baina derrigor, hola, esateko ikusleari. Gu ikusten ari dien horiei, hemen daudenei eta YouTubeko kanalean egon daitezken horiei, zer, Sara Zurzaren iritziz, zein dan derrigor ikusi behar den telesail? Eske bat bakarrik balego. <laughs> Bueno, aipatu batzuk nahi ez. Ba, bale, a ber, lehenengo esango dut Breaking Bad, txundituta nago, duela asko ez nuela horrelako telesail bat ikusten, berandu nator, lehenengo Pluribus ikusi dut eta ondoren Breaking Bad. Duela asko ez nuela horrelako telesail bat ikusten, benetan hain landua, ematen dizuna denbora ikusle bezala, atzean dagoena ulertzeko, kontestuan jartzeko, baita nola egina dagoen, ez dakit, iruditzen ari zait, bueno, benetan dagoen telesailik hoberenetarikoa. Baita ere gomendatzen dut, behar bada aipatu ditudanetatik aparte Severance. Hori hain ez ikusten, orain. Ba, <laughs> ba neri asko gustatu zitzaidan pixka bat. Hori ez dago HBO-n, hori Apple Ah, bai, TV-n. hori da, Apple TV-n dago. Eta beste, nik uste dut fuerte da ere datorren beste telesail bat dela. Bigarren denboraldia normalean beti, ez dakit hor zalantza izaten, neri bigarren denboraldia askoz gehiago gustatu zait lehenengoa baino. Eta uste dut, bueno, dakidan bezala, esan lehen hitz egin dugun bezala, denboraldi gehiago egingo dituztela, baino benetan, bigarren denboraldia oso borobila da eta izugarria baita ere gidoia. Eta hirugarren denboraldia egongo dala, ja badakigu. Badakigu. Ba, ea nolakoa den. Baino nik gomendatzen dut ikuslea ikustera benetan. Breaking Bad eta Severance. Zein gehiago? Girls. Girls. Bai, hau izan da nere beste komedia garrantzitsu bat, nere bizitzan. Girls, Lena Dunhamen, telesail bat da. Ez dakit zenbat denboraldi dauzkan ja, 5 edo izango ditu. Baina, bueno, kontatzen du lau, emakume, bueno, lau neska gazte heldutze prozesuan dauden lau lagunen istorioa. Ez da Sex and the City bezalako, hain luxuz inguratutako telesail bat, baizik eta benetan, emakumeok, batez ere 20. hamarkadan igarotzen ditugun, ba, bueno, egoera desberdinak, pantaileratzen ditu edo erakusten ditu, eta, niretzako beste telesail oso garrantzitsu bat izan da nere bizitzan. Hiru horiek orduan. Bai, gehiago esango nituzke ere bai, baino hiru horiek bai. Ba, justu hiru horietatik lehenengo biak aipatu dituzunak, Breaking Bad eta Severance, daude, Santa Teresa konbentuko, instalazioan, Edorta Subijanaren instalazioan, eta hori ere oso gomendagarria edonorentzat. Ikusi dut, irakurri dut, bai, uste, oker ez banago lau telesailen, bueno, instalazio, Bai. pantaila Hori da, 200 pantaila eta lau telesailen artean aukeratu daiteke, eta, telesail horren atal bat, nolabait ere modu, bueno, joan behar duzu ikustea. Jungo naiz, jungo naiz. Bai, Jungo naiz. eta hor, sakatu dezakezu Severance eta Breaking Bad, eta beste bi. <laughs> Beste bi topatuko dituzu. Oso ondo. Ba, oso ondo, jarraituko zaitugu irakurtzen, astean bitan, berrian, Bai. espero dugu zure kanta berriak ere entzun ahal izatea, Bai. etorkizunean. Ari zara, ez, Ari naiz, horretan? ari naiz, bai, bai, bai. Eta abisatu ere, kontzertuak noiz dituzun? Ba, apirilaren 17an Basteron. <laughs> Norbaitek hurbildu nahi badu. Hor, hurrengo zita, Sara entzuteko eta, esan bezala berrian ere astean bitan. Mila esker denagatik, Sara. Zuri. Eta hurrengo arte. Bueno, ba, badakizu hemen Tabakaleran ere jarraituko dula egitarauak, beste bi telesailen aurkezpenak, izango dira, eta hurrengo bi egunetan ere, ostiral eta larunbatean ere, ekitaldiz betetako egitaraua bada crossoverren. Hurrengo arte, aio.